Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lesaka, Nafarroaren iparraldean, Bidasoa Aranan edo Bortzirietan 3.755 biztanle dituen herri bat da. Lesaka, historikoki, harreman handia izan du burdinaren industriarekin, baita ere nekazaritzarekin. Lesakan dantzatzen diren dantzen artean, San Fermin egunean egiten den ezpata dantza ezagunena da. Lesakako makilantzaren jatorria ez ezaguna izan arren, egun hainbat ikerketak egin dira eta baita hainbat teoria ere badaude. Bueno, Lesakako ezpata dantzak oso finkatuta dago herrian bertan. Jaietan egitea oso ona da, herria beteta dago, egun horietan, egun nagusian, eta jaietako ikurra iaia ezpata dantza da. Orduan, oso ongi dago une honetan, eta gazterian, herriko gazteria oso inplikatuta dago. Gazteentzat harrotasuna da hor parte hartzea, eta
esan behar da, azken urteetan neskak baita ere hasi direla parte hartzen, eta etorkizunari begira, alde onak dira horiek, neskak eta mutila parte hartzea, ongi datorkin, eta neskak ere inplikatzen dira, naiz eta herri osoa ere jaietako egun nagusian egitea da handiena haientzat. Lesakako makilantza dantza multzo bat da, dantza ezberdinez osatuta dagoena. Dantza bakoitza leku eta momentu ezberdinetan dantzatzen dira. Esan behar da, banderari omenaldia, eta hor egiten da Malerreka eta Bortziriako herri gehienetan. Ondeatzen da modu berezi batez, eta udaleko ordezkari batek egiten du horrek, orduan oso ospetsuak dira eta oso zelebre. Herriarentzat da nortasun ikur bat.
Lesakako makildantza inguruko bertze herrietako dantzekin harreman zuzenak ditu. Lesakako ezpata dantzak kokatu behar ditugu beste ezpata dantzekin, bai Gipuzkoan, eta nola ez, berako, ondoan dagoena, berako bordondantzarekin ere. Gero, baztanen egin dira ikerketak, Festaberrin edo Corpus Christi zen, baztanen bertan, ezpata dantza bat egiten ari diren ari buruz, ikerketak egiten ari dira, une hauetan, eta azken urteetan Iruñerrian sortu dira bi ezpata dantzak baita ere. Orduan harremanatu behar ditugu beste ezpata dantzekin. Orain dela gutxi arte, Lesakako makildantza gizonezkoen dantza bakarrik zen. Egun berriz, neskak ere parte hartzen dute. Jaietako bihotzean egotea dantzarentzat da puntu handiena da. Eta gazteria hor barruan egotea, berea bezala sentitzea, eta orain ere neskak hor parte hartzea, bakarrik baikorra bezala ikusi behar ditugu guztiok. Lesakako makildantzan, Lesakako gazteak parte hartzen dute.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.